Ba, bueltan! Ze hotza gauden! Berretik ez amik elazten. Zemagarren denboraldia da. Laugarrena izango litzateke uste. Laugarren denboraldia? Hiru atal egin behar ditugu. Hiru atal egin behar ditugu. Egingo dugu, bakoitzak gira dezala atal bat. Venga, bale. Norra hasiko da. Bale. Ni ez. Hasiko naiz ni. Venga. Izango da, igual, konometratu ere. Hori kalkula gai da. Go. A ber, kontatuko izut pixkat, eh? Zergatik gauden hemen. Bale. Polaina, kutsizun Polaina izatari duela pixkat. Aha. Zentratu ginelako antzerkian. Zer, gu gauza asko ditugu kulturakoak. Gu gauza, hai, gu oso... Ondo, Mikel? Bai. Eta utzi genuen, ba, urte terdiz. Gien iristen, eta... zergaitik irakurtzen duela. Irakurtzen duela. Kontua da, jendea. Falta motatzen hasi izan, jendeak esantzun, nun dago Polaina, jendeak esantzun, ze pasazai eiru hauei, jendeak esantzun, igual hilegin dira, eta horren esantzuten, behar dugu aitzakia bat bueltatzeko Polaina. No, ba hemen gaude booktuberrekin, booktuber boom, Polaina egin behar dugu, bai. Baina pixka liburu egin buruz ere bai, ze, bueno, aitzakia bat zuten Polaina bueltatzeko, eta liburuak dira. Aizue, galdera bat, zenba liburu irakurtzen dituzu urtero? Ilabetean bi hiru edo lau, depende. Ilabetean hiru? Bai... Bai, ez dut dena kontatu behar. Bai, hombre, kontatu. Bueno, ba, Excel friki bat naiz. Eta daukat nire liburutegi propioa eginda Excelen. Plan, nago irakurtzen liburu hau, bataz beste horri alda hauek, orduan... Vale. Baina uste dut hau irakurri nula zazki edo zortzi egunetan. Bale. Bale? Bai, bueno. Zer da, zientzia fikzioa da. Hemendik 200 urtera dola hor kokatuta, eta Euskal Herriak bapatean egiten du kriston gorakada eta galaxia arteko imperio bat dauka. Bale, bira. Eta orduan bapatean dago Xabino Arana galaxia. Bale. Jon Maia plaza. Ah. Poliziak euskitzeak dira. Ai, ez ez. Benetan. Eta dira horlako gauzak eta daude erdaldunak inposatu dietenak euskara ikastea eta vale. Eta dira herri zapaldua garai bateko eta daukate holako grupillo bat antolatua bueltatzeko iraganera eta Euskal Herriak sortu zuen edo lortu zuen botere hori lortu aurreko momentura hiltzeko protagonista. Ostia tu. Ostras. Wow, ja irakurri naiz. Nik ere. Pentsa. Euskalia, ez eta nola da mundu hortako eta? Eta ez dago osea, bai, erdalduna. Bai. Bueno, enaiz gogoratzen, baina da irakasle batek sortu zuen hola iskutuan erdera erakusten zuen irakasle batek. Bai, ez, osea, bai. Eskola klandestino erdaldunetan. Osea, pixkat Elbira Zipitria, baina bai, bestea. Gero erdaldun berriak, erdaldun zarrak. Karo. García abizena aukitzea bereintzako da oso ona, bale. García López Fernández, orduan da, osea, izugarria. Vale. Bai. Eta, humorea dauka, bale? Humoretik dihoa, baina da oso humore frikia pixkat, bale? Neria grazia indik. Hombre, neri euskitze batzuk agertu dira eta hasi zaizkit katxeatzen. Boa. Bai, eta adiez esaten du, bueltatzen direnean 2021 batera, ez? Esaten dute, timbera jotzen dute, eta kaixo giltzak azu zaizkit, eta irikitzen diete. Eske, en esta epoka, si hablaba sin euskera, ya te abrían la puerta. Ahi ba, bale. Twitterren ere kristan presentzia. Bai. Normal ez. Egia da, igual Mikel Álvarez ezagutzen degula eta berak retuiteatzen ditula gauza guztiak. Claro. Orduan, bere zauka da, minen presentzia gehiago jasotzen dugu. Miluzen asko agertu da. Beira. Gauzat, baizuk ekarritako liburuen egileak ezagutzen dituzue. Bai. Bai. Aha. Gai hau, osea, ezaguna eta maitea dezula. Nahi bat zute urrengo biara. Nahi bat zute urrengo biatalak erainik iratuko ditut. Aukeratu behar dugu onena aitzakiarekin agea jun Irunakako atalak egiten, ez? Lehenengo hiruak literatura. Urrengo hiruak, ba igual, zinea. Benga, urrengoak erabiltu ditutik. Urrengo hiruak zuka aukeratu. Bale? Begira, bileran esan nien improvisazioan oinarritzen gerala, eta hau eraukitza momentuan bertan nola egituratuko ditugun atalak, bada improvisazioa. Bai. De hecho, galdetuko dugu. Galdetuko dugu, bai. Aberasgarria izaten ari da. Bai, nik jarraitu nahi. Nik, de hecho, Mikel. Nik, hau, liburu hau. Bai.
Euskal friki diren orori gomendatuko nioke, vale? Giño asko daude euskal kulturari eta keinu asko. Keinu asko. Bai, ulertu baretuzu. Ez dizu graziarik egingo ez badakizun orden euskitze. Hori da. Claro. Eta Avenida Cayali Miner, ba, berrengo zaizu. Vale. Sí, una guay. Ai, irakurri nahet, Ba, o sea, ulertzeko nondik handi joan frikismo, irakurriko izudet, lehenengo esaldia, ze lehenengo esaldian asko deskribatzen da liburuari buruz. Vale. Zuek zoaztenan liburuten da batera, eta liburu bat aukeratzen zutenean irakurri beti lehenengo esaldia edo lehenengo parrafoa. Bale? Ze horrik ustean dira daia, ea, liburu ona izango den, gustatuko zaizun edo ez. Aditu baten gomendioa. Momia batek egurra emango liokek vampiro puta bati. Hori mundu guztiak zekik. Oso polita iruditzen zait, atala bukatzeko. Jarraitu. Nahi zute urrengo esaldiera. Bai. Irakurri, venga. Hire bizitzan tontakeria asko esan dituk, baina hau du guztietan handiena zalantza izpiri gabe. Edo nortzekik vampiroek natura zaindiko indara dutela. Eta dira, bi arkeologo, zuloa egiten ari den bitartean, konbertsazioa burkitzen. Ximaz, eta horrela hasten da. Ze pasatzen da? Nire ustez momiak irabaziko zuen. Ze pasatzen, bale? Ah, bira, bale. Ez. Bale? Eta vampiroak sobrebaloratuta gauden. Hori beste kontu bada. Bale. Vale. Vampiro batek bomia bat irazten dio. Baina Batman nahi kondo egiten du. Zergaitik irakurri liburua. Azteko ez dezu irakurri behar. Bale? Ni oso aurka nago, eskoletan behartzea irakurtzen Tolstoiak. Vale. Lehenengo hamar horri aldetan, hogeita hamar horri aldetan, ez bazaitu irakurri liburu horrek? Utzi. Erakarri. Erakarri. Liburu horrek? Irakurri. Utzi. Vale. Vale? Irakurriko izuet beste parrafotxo hau, eta nik uste honekin ja esango detela irakurri liburu hau. Vale. Vale? Argierrekako Jon Maia Soria plazako telegarraio hartu eta Leioako Kiliki Fresko kampusera egin zuten jauzi. Super ondo. Ondo, ba, Mikel Muxu bat hemendik! Haze liburu txarra. Haze liburua. Opa. Ze ona, ze gogo, nik hau irakurri nahi. Nik ere.